Este Flora, gure bigarren garuna. Gu Uxue eta Jule gara eta udargi ikastolakoak gara. Gure ikerketa probiotikoen eta prebiotikoen onurak gure osasunean aztertzean datza. Azterketa hau gure ideia hau baieztatzeko egin dugu. Elikagai funtzionalak gure dietan gehituta osasun mental bai fisikoan erantzun positiboak izango ditugu. Honetarako hainbat esperimentu egin ditugu. Lehenengoa bakterioak sortzen direnean pH-a nola jaisten den ikusteko egin dugu. Guk egindako kefirraren hasierako eta 24 ordu ondorengo pH-a alderatu genituen. Hasierakoa 6,29koa zen eta hartzitutakoarena 4,44. Honela, denborarekin bakterioak sortzen direnean azidotasuna handitzen eta pH-a jaisten dela frogatu genuen. Bigarren esperimentuan bakterioen hazkundea behatu dugu. Kefirrak badituenez, honen lagin bat hartu dugu petriplakan eta astebete geroago sortutako kolonia ezberdinen laginak hartu ditugu. Mikroskopioan behatu ditugu eta batzuk identifikatu ditugu, baziloak, kokoak, baina ezin izan ditugu denak identifikatu gure ikastolan ez ditugulako apitirak. Gure esperimentuen emaitzetan eta adituen informazioan oinarrituta ondorio batzuk atera ditugu. Gure mikrobiomak zerikusi handia du osasun mental bai fisikoarekin. Tim Inspektorrek esan bezala, ezin ditugu gure geneak aldatu, baina gure mikrobioma aldatu dezakegu gure elikadura aldatuz adibidez. Elikagai hartzitu gehienak onuragarriak dira. Bertako mikroorganismoak ugaldu eta areagotzen direlako, mikroorganismo probiotikoak bihurtuz. Elikagaiak denbora gehiagiz hartzitzean, ez da gomendagarria hauek jatea. Azidoegi daudenean, batzuetan alkohola sortzeaz gain, hauek jateaz ez da atsegina eta zure immunitate sistema ahultzen dute. Probiotiko zein prebiotikoak ezinbestekoak dira dieta orekatu baterako. Prebiotikoak estetan gelatina bat kanporatzen dute, bertan probiotikoak hobeto itxasteko. Beraz, bien kontsumoa da gomendagarriena. Elikadura ez osasuntsu baten ondorioz, zure mikroorganismoek ez dute beraien funtzioa ondo beteko. Honek gaixotasun edo arazo ugari eragin ditzazke. Obesitatea, depresioa, alergiak, estresa edo eskizofrenia adibidez. Esteek funtzionatzea zuzten badute, garunak bere egingo du, ardatz batez lotuta daudela esaten baita. Ani Gupta, neuropsikologak esan bezala, 189 mikroorganismoek ez dituztenik eragin txarrik guregan, esan dezakegu probiotikoak orokorrean onuragarriak direla. Jack Gilbert mikrobioen ekologistaren eskutik, gure immunologia sistemaren 70% gure estetan bizi dela dakigu. Bakteria hauek sistema immunologikoa prestatzen dute, osasunerako arriskutsuak izan daitezkeen organismo txarren aurrean erantzun dezan. Sustantzia kimikoak sortzen laguntzen dute, guk egin ezin dugun zerbait, beraz ezinbestekoak direla esan dezakegu. Hobeikuntza ideiak. Ani Gupta neuropsikologoaren arabera, mikrobioek gure hormonei forma eman diezaiekete, eta gosea izatea edo beteta egotea eragin dezakete. Beraz, gure eguneroko dietan azukre asko jaten badugu, gure mikrobiota azukraren menpekoa bihurtuko da, eta ondorioz azukrea jateko gogoa sartuko zaigu. Aldiz, ez badugu azukre asko jaten, hori jateko gogoa ere gutxiagotu egingo zaigu. Ezin dituzu zure geneak aldatu, baina gure mikrobioak aldatzeko aukera dugu, gure dietako aldaketa sinpleen bidez. Gure dietan sar ditzazkegun elikagai batzuk honako hauek dira: kefirra, txukruta, gazta, ozpinetakoak, konbutxa, kintxia, pepinilloak eta bar. Hau izan da gure esperimentua eta espero dugu gustatu izatea.